Pantaiak euskeraz mugimendua, ikusentzunezkoen mundu geroz eta anitzagoan euskerak duen presentzia eskatxarekin kezkatuta gauden hainbat herri ekimen eta elkartek sortu dugu mugimendua da. Tartean gaude streaming plataformetan euskerak duen presentziarik ezarekin kezkatuta gauden Disney Plus euskeraz eta Netflix euskeraz mugimenduak, eta baita ere Bikoiztaile Euskaldunen elkartea eta Tinko euskera elkartea, 25 urte baino gehiago zinemetan euskararen presentzia sustatzen daramatzana. Horrez gain, elkarlanean gabiltza, baita ere bideojokoetan eta sortzaile plataformetan euskera sustatzen duen Game Erauntsiarekin eta beraien 3000 Twitch kanpainarekin. Eta berriki ere batu zitzaigun Zinemak Euskeraz izeneko sinadura bilketa abiatu duen lantaldea. Horiek osatzen dugu, oraingoz mugimendua, baino euskalgintza eta ikusentzunezko horreko eragile askorekin kontaktuan eta elkarlanean gabiltza.